zanean, guk adibidez, hasiera batetik ez genuen jakina aita izan zala dietariko bat. Hasiera batetik gaizkaren izena egiten zen, eta esaten zuten, segurenik bigarrena Atxos Martin zala. Eta gero, egiten zen, ez, zaratuz. Etxean ja, amarekin, urduritasuna edo nabaritzen zen, zekaro gabenekin jaka horrekin zegoela. Eta, nik 12 urte nituen, orduan ez nintzen kontziente beze hainbeste ez zegoeraz. Hauean lo nengoen eta amak esnatu ninduen, telebistaz jakintzun, aita zela bigarrena, Julio Ibarrak albistetan esan da. Eta esnatu ninduen, esan zen gertatu zana, eta dana oso azkar jontzan, ezkertinean Iparralden bizi ginen, antolatu amalanean, erekin, familia egorren, eta etorri ginen, eta niretzat azken zinean, komentatu den bezala, denbora pasada, eta batzutan utxuneak geratzen dira, ez dakitala subkonstientearen protekzio moduan edo, batzutan flash batzuk ditugu gertatu ziren gauzen inguruan, eta beste gauza batzuk baztu egiten ditugu edo, ez? Eta orduan, berak adibidez oso ondo kontatu duz basurtokoa, gero nola banatu ziren bigorkuak, Euskal Herriko zonalde ezberdinak banatu ziren, ez dakit ze herri, ugaorantza, ez dakit zeintzuk herri, baigorrarantza bideratu ziren, eta herri bakoitzean, egin zitzaile omenaldia, igorren bebai aitaren gorpua plazara eraman zan, eta jenteak ikusi izan zuen, eta hori dana. Ja, 14 urte dituenean, tipiko jentea ezagutzen duzula, gertatzen zara korban, aurkezten dute pertsona beste bat. Eta, justo neska bat aurkeztu zidaten, eta aldrebez nire izena esan zioten amean aurtzintza, zuri geratu zen. Momentuan zirmaz, eta handik orduerdi batera edo, etorri zitzaidan, eta esan zidan amistot kalea bizi dela. Eta, beretxekoek ikusi zutela, gertatutakoa. Bere garaian, mehatxatuak izan ziren, Breiker institutuan ibiltzen ziren, jarraituak izan ziren, baina esan zen, negozu gara zaitezke egunen baten negozu nire nebalekin, berarekin itzegin, bera kontatu eta geratu nintzen bere nebe eta erandiko batekin. Eta, kontatu zidan, beraiek ikusitakoa edo zelan izan zen. Bertsio bat eman zuten, baina etzen horrela gertatu. Eta jendeak ikusi zuen, eta bertan egon zirenak badakite nola izan zen, baina oztopak jarri zituzten hori argitzeko. Eta jakiteko benetan nola izan zen. Nik ustut garaia dela egian alden informazio guztia atera eta benetako egia